Txirritazaleak egunon, Oiartzunen gaude. Gipuzkoan nun errekontratuko dugun Juan Mari Beltran, musikaria eta musikologoa. Baita ere, erakaslea. Hainbat artista formatu baitu Hernaniko musika eskolan. Hemen, bildu du mundu zabaleko eta Euskal Herriko hainbat musika tresna batzu azuratik atera dituelarik. Hori guztia aipagai ondoko oren erdian. Egunon, Juan Mari. Egunon. Mil esker benetan, hola hasten baitugu gure egunko saioa. Flauta bitxi bat, ez da, ezurrez egina? Bai, hau ze egina dago, putrearen ego ezur batekin, halakoak agertu ziren isturitzeko lezean, hasieran bat, bakarra, gaina ez osoa, baina gero ia 30 bat agertu dira hor, azarrenak badirudi direla orain dela 30.000 urtekoak, eta berrienak orain dela 25.000 urtekoak. Oitako baten kopia izan nahi du honek, eta horrela badakigu ezingo degula jakin nolako musika egiten zuten orain dela 25.000 urte, baina bai nolako hotsa entzuten zen, nolabait inguratu ikengea, garai hartako balizko musikara. Soinuenea sortu duzuna, biltoki bada, aterpe bat, musika tresna guzti haientzako zenbat pieza hemen biltzen duzu. Ikusgai, erakusketan ikusgai 450 bat badira, bai. Bilduman 2.000 inguru izango dire, bai, Euskal Herrikoak erdia ez, baina ia erdia, eta besteak herri musikan munduan zehar erabiltzen diren hainbat soinu tresnak. Guk dauzkagun flautak, guk dauzkagun albokak, guk dauzkagun dultzinak, antzekoak munduan daude, baina antzekoak. Hau da, gero bakoitzak unibertsala den hori bere sormenarekin eta bere berezkotasunarekin berea egiten du. Horen berdintxu Zelanda berrian erabiltzen dira. Han ez dute putrearen ego ezurrarekin egiten, han albatros. Bai, noski. Ego ezurrarekin egiten dute. Artitzean ternuara untzia presta belara. Artitzean ternuara untzia presta belara. Berga haut dago arradan, borronaren paradan. Berga haut dago arradan, den borronaren paradan. Adios neure emaztea, eskosa maite gaztea. Adios neure emaztea, eskosa maite gaztea. Tristea dut partia da sekulako behar bada. Tristea dut partia da sekulako behar bada. Adio neure aurxumeak semea laba maiteak. Adio neure aurxumeak semea laba maiteak. Galtzen baduzue aita ama alarguna maita. Galtzen baduzue aita ama alarguna maita. Marinela partitu da sekulakos behar bada. Marinela partitu da sekulakos behar bada.
sekulako ziberria etortzeko. Hauniz doa sekulako ziberria etortzeko. Hauniz doa sekulako ziberria etortzeko. Hauniz doa sekulako ziberria etortzeko. Haupa, mil esker benetan ze oparia. Beraz, Juan Mari, jakin nahi nuke zerren eman duzuen pieza hori? Itxasoari buruzkoa? Lan berria egin dugu, hori kostaldeko soinuak, hori Euskal Herriko kostaldetik paseo bat, eta paseo hortan entzuten da kantu hau, 18. mendeko hitzak dira. Musika gujarria, baina hori historia zarra, tragiko xamarra, eta guk erantzin diegu bukaeran doinu alaitsu bat, bestela dana triste gehatzen zen, eta marinelek beste dantzen artean polkak eta dantzatzen zuten, eta gu polka bat sartu dugu hor. Errege, jakin nahi nuke nolatan sartu zaren talde honetan soinu enetarrak bildu ditugu gaur Juan Mariren inguruan eta berari esker. Ia naiz akordatu ere egiten, ikasle garaitatik, Hernaniko Musika Eskolako ikasle ginala, hainbat eta hainbat, Juan Mari bere ondoan hartu gintun, eta batzuk hor seitzen deu, berarekin, gozatuz, musika eginaz, Hernanin berarekin ze ikasi zenun orduan? Niko gogoan dut nola 11 bat urte nauzkala, etorri zen akordeoiko eskusoinuko klasera, eta gonbitea egintzian Hernaniko txistulari taldean jotzeko. Eta okerrez banago, beste ikasle bat dugu? Zuzaituko orduan, Ander? Ander ez bai, eta ni Juan Marikin hasi nintzen dultzaina ikasten, dultzaina, duela urte pila bat, eta gero berriz topoen genuen, perkusioekin nabil, eta Juan Marikin perkusioa jotzen, nabil, perkusioak eta txalaparta, hoi da, txalaparta ikasle bete zen naiz. Zen horako maixua, ez da? Oso ona, bikaina. Eta baita ere, gauza bitxiaiek ere, berakin jotzen ikasi zen? Bai. Nola ditzen dira edo? Txaramelak. Txaramelak, bai. Egurrezkoak, ezpelezko berak egina gaina. Eta, bai. Made in soinuenea? Bai. Alatxe dira, bai. Eta, zu, beraz, nor zaitu? Ni Aitor Gabilondo naiz eta Juan Marikin hasi nintzen, duela 3 diska, esan dezagun. Suabeagoa da, esatea, duela 3 diska, duela urte asko. Eta ni honea etorri nintzen lagun batekin, Arkaitz Minerrekin bisitan, eta Juan Marik esan zuen, talde bat sortzen ari gara, eta kantaria behar dugu. Eta nik esan nion, nik kantatzen dut. Eta esan ziren, etorri ensaio batea. Eta horrela ginen. Berehala fitxatu? Bai, berehala. Bueno, kastina pasa omen nuen eta hementzenago. Baina bai, gaina kafea eta gaietak ematen digu, etortzen garenean, así que bai, pozik. Baita ere, taldeak sortu izan dituzu, goatzen naiz Parisen kantatu zenuen, txambela taldearekin, baina baita ere azala sortu, beti Josean Goikoetxearekin, oai gazteaiekin, beti behar dituzu musika lagunak eta proiektu berriekin oaintxe esana izan denu ezalaxe, ez da? Bai, txambela ipatu duzu, txambelan errege ere ibili zen, nerekin jotzen.
Bueno, bai, momentu bakoitzean, aukeran, inguruan nituen musikari onenekin elkartu, eta horrela ateatzen dira proiektuak. Onenekin esaten danean ez da bakarrik musikari bat ona, ez da bakarrik izaten oso ondo jotzen dulako. Hortik aparte, jakin behar dugu, eskuratzea edo elkartzea zurekin bat emozionatzen den jendearekin, ez? Hau da, eta nik uste horrela gabiltzala hemen, ez? Askotan ez dugu oso komertziala egiten, baina guk bai benetan gure gustokoa egiten degula Eta gero naturalki, publikoari eta partikatzen baita. Baina sinisten ez balin badezu zuk eta emozionatzen ez balin badea zu, zaila duzu hori transmititzea publikoari, ez? Eta gure kasuan uste dut alde hortatik garbi dugula guzti hori. Baina, gero da lasaiagoa izaten. Taka-taka-tan, taka-taka-taka-taka-taka-tan, irutxan. Txakun da bitoke, eta txan toke bat. Eta tukutun dia irutoke. Eta zaila da pixkat, baino erresa da. Txakun, ez itxi. Nik eskolan ikasi dut gehiena. Eskolan hartu dut gehiena eta eskolan ematen dut aldudan guztia, ez? Guretzat txalapartako irakasle hoberena, baina ez dakit besteentzat, baina guretzat hori. Pentsatzen dut noski, pozgarria izan behar dela, entzutea gaztetxo haiek. Inork ez du gaizki hartuko halako hitz gozoak, ez? Eta eskertzekoa da, baina, eta bereiek pentsatzen zuten, ikasle gehien pentsatzen duten bezala, bere irakasleak dena dakila. Baina, gero konturatuko zien horrela ez zela. Erreferentzia bat badugu zinez, nik da izan dudan zure entziklopedia, txalapartari buruz, Juan Mari zuk egin nikoa. Jozu eta oso poetikoa iruditzen zait, hori? Txalaparta eta hola lotuta dagoela baserriko bizitzari, sagartze denborari ere bai, zer zen hori? Aito Donostiak ere aipatzen du bere idatzietan, nola jotzerakoan, sagarra jotzerakoan onak ziren haiek, gero txalaparta jotzerakoan ere onak izaten zirela, erritmoa ondo markatzen zutela. Eta gero, badaude beste lan batzuk, nola adibidez ote jotzearena, eta badugu beste bat ere, garia jotzerakoan ere hortan aritzen zirela, badugu beste bat ere, toberak izenarekin ezagutzen duguna, zurezko hola jotze ordez, hor altzairuzko palanka bat jotzen da, eta hori lotu egiten da ere, garai batean, toberak, izaten zen, sutako tutu hori, auspotik zutara juten zen tutu hori zikindu egiten zela, bai? Zikindu barrutik. Eta hori garbitzeko jo egin behar zen. Hori askatzeko eta garbitzeko. Orduan, hori jotzerakoan ere, erritmoak alako alternantzian markatzen zutela. Txalapartan gertatzen dena da, bere ezaugarrietako bat, nagusia behar bada, zera da alternantzian egiten dela musika. Orduan horregatik joleek ere izena, berezko izena hartzen dute, ez? Batek, zuk zer egin behar duzu, nitxakuna, ordu nik errena egingo dut, ez? Hau da, batek jotzen duenean, bestea dago goian, ez? Eta honek gora egiten duenean bestea bera, alternantzia hortan jotzen da, eta beste ezaugarrietako bat izaten da, improvisatzen aritzen direla, ez? Orduan, batek egiten badu txakun, bestea,
Txakun, txantxakun, txakun, txantxakun, txakun, txantxakun, txantxakun, txantxakun. Ados. Nahi behazu probatu ezakegu. Bai. A ber, zuk egin zazu txakuna, hola, modu hontan. Hola. Askatu gabe. Makilak dantzan. Holako jokua izaten da, Ados, polita bai, ondo. bai. Nun ikasi dezu zuk. Bazuri esker. Maixo handia baitut hor. Musika tresnen soko hontan gaude
perkusioak dauden tokian. Eta hor ikusten ditut, instrumentu bitxi batzu, zeintzuk dira. Arxailuak? Hoien artean badaude zurezkoak eta baita ere harrizkoak, arxaluak. Tresna hauek hemengoa dira, baina mundu osoan erabiltzen dira. Euskal Herrian, bai Bizkaian, bai Gipuzkoan, bai Nafarroan ezagutu ditugu halako kastaineta o harrizko kastainuela joleak. Gehienetan dantzariak izan dira. Bai, eta dantzarako erabili izan dute dantza laguntzeko, hartu behar da. Olako joera, hola erabiltzen zituzten. Bai, hola natural. Bai, eta gainera merkeak. Hauxe, bai. Eta lortzeko ere errex. Hauek ere errekatik hartu. Heldu da, Juan Mari, zure lan importante baten aipatzeko garaia. Hau da, soinu tresnak deitutakoa. 1985 hasi lan bat disko batekin. Hor, bildu dituzu lekukotasunak, hainbat musikarienak, zeintzuek jakitate bat zeukaten, baina kasek galtzear zegoena hor altzor bat bada. Bai, momentu egokia izan zen, orduan bizirik zeunden, eta ez bakarrik bizirik, jotzeko gaitasunarekin eta grabazioak eta importanteak dira. Baina ikusten bali maituzu, nola egiten duten hori, askotan ulergarriago izaten da entzuten dezuna. Hemen agertzen dira albokariak, txalapartariak, txistulariak, xirulajoleak, denak agertzen dira hemen, aurkezpen gisa. Zea, txambela, kasik eganezake galduta zegoela, bai, esan dudan bezalaxe, hauzuratik atera duzue, eta zeuk grabatu. Bai, kauetena, lan handiena, hoiek egin zuten, Iruñeko gaiteroek, Javier Lakuntza, Jose Luis Fraile hoiek aritu ziren, eta kaueten interpretazioan beti ikusten dugu sormena. Hau da, kaueten musikan alde batetik esan dezakegu, antzinako joerak eta hor mantentu dira. Eta bestetik esan dezakegu, eta joera berriak oso gertu dauzka. Eta hori ala gertatzen da kaubetekin. Eta zurekin ere bai, Juan Mari. Benetan 1000 esker uste dut eta lezio ez eratzu, ez baitzera lezio emailea, baina bide eder bat irekitzen duzuela. Orduan, hitzaiekin gaurko bukatuko dugu gure zurekin egin dugun enkuentroa. Oaintxe beste musika sorta bat entzunen dugu, eskertzen zaitut zinez, Juan Mari, eta nolaz ez zure musikari lagunak, laster bat eginen dugulakoan nago, anartean. Ongi bizi, izan untxa, jo. Trampatzanak erra dantzan, asto biolina jotzen, azeria sua puzten, herria irinera alte. Abajo, Mari!
eta kurratuta zapa